Ai, ama, haze susto. Sekula ez nuen pentsatuko, pupu jazartzaile izan zitekenik. Irri berri, jazarpenaren gaia, bullyinga erdigunean jartzen duen proiektu bat, ezta? Bai, proiektu honekin hasi ginen, gazte bat hurbildu zitzaigulako, Irati izeneko gaztetxo bat, bere garaian behaumea zanean, jasan zuen bullyinga. Jarri zan gurekin harremanetan, eskatzeko, kanta bat egiten genuen. Baietz esan genion, egin genuen kanta bat, eta esan genion, bueno, kanta bat ez, ingo dugu ere ipuin bat. Eta proiektu batean bihurtu zen, ez? Atzekaldean jarri dugu QR bat, eta horre aurkitu dezakegu ere bai gida bat, helduentzako, hezitzailentzat eta gurasoentzat, gaia pixkat jakiteko nola irakurri ipuia eta gaia lantzeko. Xabi Zabalak abestia sortzeaz gain, abesti hori ikastetxetan, ikastolatan, txirulaz jotzeko prestatu du, egokitu du, partiturak eta guzti. Nerea Loiolak ezin hobeto bildu du jazarpenaren gaia aurrezkuntzako eta LH bat biko aurren inguru horretarako. Lehenengo zirriborroa pasazigunean, ai, ama, haze susto. Zeba? Jazarpenaren gaiarekin hasi ginenean, nik sekula ez nuen pentsatuko, pirritxen pupu jazartzaile izan zitekenik. Hasieran, pixka bat, kostazitzaigun, Labankada bat izan zen. Baina ariketa interesgarria eta beharrezkoa, ezta? Bai, beharrezkoa, aurrak helduangandik behar du entzute aktiboa, begirada arretatsua, baina egoerak suertatzen dira bizitzan, eta horiek kudeatzeko laguntza handia behar dute aurrek eta helduok askotan. Ipuinean geldiuneak egiten dira, prebentzioan begirada jarrita, baina baita ere badago jazarria den aurra, jazartzailea dena edo bera edo taldea, lekuko den taldea, guztiak barnebiltzen ditu, guztien gandagolako soluzioa ere. Irri berri da irri elkarrien beharrean elkarrekin egitea. Hori da. Eta irria itzali zaionean norbaiti berriz pizteko bidea, irri berri. Horti datorri zena, oso polita.